Gaurko saioan, nahi burlatako musika taldearen azken EPA ezagutzeko aukera izango dugu. Taldeko abeslari eta gitarra jolea nahi ojeta ezagutzeko parada izan dugu. Kolpetik altxa aiziotz baten laguntzaz ustaiea. Bestalde, Añezkarreko Amaia Martinez dantzaria ezagutuko dugu. Lumatxoak dantzari taldeko kidea da eta Marusekin batera egiten du dantza, beste proiekturen artean. Bi baten bilatzaile ilunpean ego berriak bizkarrea somatzen zaitu. Kaixo, ni Naia Ojeta naiz, Burlatakoa, eta, nahiak nahi barruan, ahotsa eta gitarra akustikoa jotzen dut. Nahiak nahi sortu zen, nire lehendabiziko gitarra erosi nuenean, kantautore bezala egon nintzen, bi urtez. Eta gero abesti horiek nolabait nahi nituen ja banda batean egin, eta musika gehiago eta gitarra eta guztia erantzi. Eta horretarako hasi nintzen lehendabiziko diska grabatzen bi lagunekin, Ruben Matille eta Iñaki Pulidorekin. Eta hiruron artean grabatu genuen lehendabiziko diska, eta gero ja zuzenekoetara joateko osatu genuen banda guztia, eta deitu genuen baterian jotzeko Jaitxo Segura eta Iñaki Santos. Eta azkenean denak Burlatakoa gara, 3 kuadrigakoak eta beste biak peinakideak, eta beti hemen ezagutu gara beti herrian, eta oraintxe bertan aterako dugu lan berri bat, 4 kantuz osatutako EP berri bat. Eta, ja egin dugu grabazio guztia, musiki estudioetan grabatu dugu, Adrian Vallejorekin, baita ere esana behar dago. Eta, nik aldea ikusten dut, nola hasierako diska izan zela, nik kantautore bezala egindako abesti horiek, pixka bat musika jarri. Oraingo honetan ikusten dela denon arteko lan bat, nola lehen abestiak eginak zeuden, eta kuriosoa izan zen zuzenekoak egiterakoan, izan zen lehendabiziko aldia abestiak entzuten nituela bandarekin, grabatu ostean abestiak entzun. Eta orain, entxegu lokalari gabe. Eta orain sartu gara entsaio lokalean, eta hortikan ateratako abestiak dira gaur grabatutakoak, diska EP berri honetan. Lan guzti honi deitu diot Erori Beharraina. Eta, egia da, Erori Beharraina datza bizitzak edo bizitzan zehar ibiltzearekin prozesu guztiak, ez dakarren guztia. Dela altxatu, erori, ibili, altxatu, erori eta hori. Erori beharraina, ibili beharraina eta berriz altxatu edo berpiztu beharraina. Eta, da denboraldi honetan egon da denetarik, gertatikizun mota askotarikoak. Eta, jeisteko eta erortzeko denbora egon da, galera pertsonalak eta horrelako gauzak, eta pixka bat hortikan hasi egin dela diska edo guzti hau, Baita ere, esatea dagoela denetarik, ez dela dena melodramatikoa, 4 abestietan, bat da Erori Beharraina, egiten duela norbera batez ere zaintzeko eta burua zaintzeko eta sendatzeko eta pixka bat autolan hori egiteko, norberarengan. Biotza nora joan zara egia, dena aldatu da Erori Beharraina, iluna eguna zuri beltzez jantzi da.
Gero bestetik dago Ego Berriak, egia da besti bat esplizitoagoa, ez da pertsona baten galera sortutako sentimendu guzti hori, ez dakit izan da lehendabiziko aldia gertatzen zaidana, sortzaile bezala, ez, eta bueno, azkenean guzti hori mugimendu horrekin, hortikan atera da Ego Berriak eta beraren dako egina, hemendik. Eta gero badago beste bi kantu, bat dela Eman Sua, eta esaten duena da beti gaudela ez, gure burua nolabait zigortzen edo beti exigitzen garela gehiegi, ez? Beti nahi dugu edo hau, edo hobe dena edo ezer ez duguela, azkenean zuri beltza bilatkatzen dugu dena, hau edo ezer, edo hau guztia edo ezer. Eta lasai hartu behar dela guzti hau, porque beti dago non aukeratu, non ikutu, eta ezer ez da hain horrelakoa, ez da hain horrelakoa, dena dago elkarna astuta. Eta ez dela ezer gertatzen ez daki nora heldu ez bazara, eta jazta. Eta azkenean pentsamendu guzti hori edo autoexigentzia guzti hori sua ematea eta aurrera egitea. Eta azkenik Gora da beste abesti bat, eta hau bai irudikatzen dudala pixka bat sozialagoa, ez, edo horrelako zerbait. Eta azkenean, gure filosofia dela gauzak egite edo lortu nahi baditugu, egon behar garela denak batera aurrera egiten. Eta irentzi behar ditugula ez dakizen bat zapo eta behar den guztia aurrera egiteko, eta hori da argi dagoen gauza bakarra. Beraz, hori, dei bat guztiak batzera eta aurrera egitera. Nik abestiak egiterakoan, nik hartzen dut gitarra eta hasten naiz abesten, nik esaten dudan, in English improvisation. Asmatzen dut, baina gustatzen, eta da gehien gustatzen zaidana, gainera hartzea gitarra eta begiak itxi eta sentitu eta bota zerbait, ez? Ezer pentsatu gabezik eta irten dadila. Horretarako noski, ez duzu letrarik, ez duzu ezerrez, ez? Bazik eta da fusioi bat hor gitarra akordeak eta ez dakit zer den, baina batean ateratzen da. Eta hor normalean egiten dut melodia eta gero saiatzen naiz melodia hori letrarekin josten. Normalean beti izan behar da ari bat non tiratu alden, ez? Eta azkeneko hauek ezain beste, horregatik diot direla entsaiotik ateratako, lokaletik ateratako abestiak, baina beti egon behar da ari bat. Eta normalean izaten da, etxean egindako abestia edo estribilloa, ez daki zer. Karo, gauza behar da ze intentzioa duzun gitarra akustiko batekin eta gero ze indarra hartzen duen talde osoarekin. Azkenean, askotan gertatzen dena da, etxean zaudela hor eta ikusten duzu, irudikatzen duzu hemendik ez daki zer, baina sartzen duzu bateria edo ahultzen da, edo gogortzen da, edo gertatzen da denetarik. Eta orduan hor denen artean sorkuntza fidatzen gara bata bestearekin eta belarria jartzearekin jantzuten da segundu batean. Biotza nora joan zara, zulora itzulera, beste behin ara, erori beharraina, berriz berpiztuko gara, maitea. Musikaren afizioa, nik esango nuke betidarik, zentzua dudanetik, gaur arte, beti egon naiz musikari lotua. Ez dut musika ikasi, sekulan, baina musikari lotua bai egon naizela. Jo nire osabagia oparitu zidan bateria bat urte batekin, eta badut argazkia urte batekin hor kandelak puzten.
Eta ni, pues, bueno, lagunekin elkartu arte, beti egon naiz aitarekin, ez? Aitarekin sartzen nintzen lokalean, nire aitak lokal bat zuen, eta beti sartzen nintzen lokalera, eta ez dakiz zergatik esertzen nintzen baterian, porque etxean beti zeuden gitarrak eta hartu ahal nuen gitarra, baina nirea izan zen beti bateria, eta beti izan dut lotura. Lehenengo aitarekin, gero lagunekin, orain hemen. Musikak duen almena ez dakit infinitoa, ez? Izaera bat sortu dezake musika, gizarte bat mugiarazi dezake, altxatu dezake, ondoratu dezake baita ere, ez, zentzu honean, baino badu ahalmen hori, ez? Eta niretzat zer ematen didan, da magikoa, da sentitzea zerbait, deskriba ezina dena. Eta bueno, batez ere, erabiltzea, ni gustora egoteko edo adierazteko, azkenean nire letrak dira txistua botatzea bezala, ez? Azkenean dira bizipenak eta ez dakit egunerokotasunan ikusten ditudan gauzak eta horrela saiatzen naiz ez modu oso zuzenean jotzen, baina gustatzen zait hori egitea. Pizka bat bueltikak ematen eta hor eta hemendik eta batez ere sorkuntza momentu hori, momentu magiko hori. Hartzen duzuna gitarra eta bapatean, ostras, gertatu da, sabes? Gertatu da. Espero dut grabatu izana, ez galtzeko, eta hori da niretzat politena. Bueno, ni esango nuke, aukera izan dudala, adibidez, Bonirekin jotzeko eta hemendikan bidaiatzeko horrelako eszenatokietan eta gutxienez bizi, ez? Eta baita ere, drogasekin bira akustikoan egotea, ez dakit, ikustea pixka bat Euskal Herritik haratago dagoen hori, ez? Nola den gurpil bat, nola biratzen duen gurpil hori ikustea eta bizitzea eta sentitzea, hori niretzat altxor bat izan da, ez? Eta hori eskertzekoa. Eta horre guztiak egin nau segurazki orain naizen bezala, eta gero nahiak nahirekin esango nuke momentu bat izan zela aurkezpen kontzertua egin genuenean Nafarroako Antzerki Eskolan. Hasi zen egin nuen txiki antzerki bat, eta gero igo ginen eszenatokira, eta lehendabiziko abestia zela bizitzaren bagoia, hasten garela denok, momentu hori egotea ni hor gitarrarekin, eta banda guztia jozen, eta mundu guztia aurrean, izan zeko, zer momentutan gertatzen ari den hau, ez? Hori sentitu nuen lehendabiziko segundo hori. Eta gero hasi zen kontzertua, hasi nintzen abesten, baina, izan zen liluragarria. Nire ametsa, alde batetik amets sume bat izango zen kalean jotzea. Rollo, joatea, ez dakit, edo Bilbora, edo ez dakit, Bilbora esan dut, ez dakit zergatik. Baina kostaldera, baina kalean jo. Rollo artista callejero, hori da, beti duan zerbait, baina ez naiz ausartzen eta nahiko nuke. Eta nahiko nukena da, nahiak nahirekin segitzea eta gustoko ditudan abestiak egitea, ateratzea, eta ez dut eskatzen, ez dakizen mailakora iristea, baizik eta kontzertu batzuekin egin hemen Euskal Herri mailan eta gustoko ditudan abestiak ateratzea, horrekin zorionatxo. Bihotza nora joan zara egia dena aldatu da erori barraina iluna eguna zuri beltzen
ez jantzi da. Ni Amaia Martinez naiz, 20 urte ditut eta Añezkarkoa naiz. Eta nire burua dantzari bezala aurkezten dut. Ze txikitatik hasi nintzen dantzarekin, estilo desberdinetan, lehenengo klasikoarekin eta gero helduago nintzenean garaikidearekin. Eta hasi nintzen Iruñako bi akademietan, eta txikitatik egiten nuen dantza eta musika. Eta gero 16 urterekin sartu nintzen batxilergo eszenikoa egitera. Eta orduan erabaki nuen, 18 urterekin joan nintzen Burgosera, ze Burgosen dago dantza garaikideko kontserbatorio bat. Batez ere dagoelako etxetik nahiko hurbil, eta gero baita, ze Burgosen justo dago programa bat kontserbatorioan, 3 hilabetetan behin etortzen dela koreografo bat eta egiten du sorkuntza prozesu bat. Orduan horrekin, horrek ematen du aukera egiteko kontserbatorioko klaseak eta aldi berean egoteko sorkuntza prozesu batean eta pixka bat zure burua ikusteko nolakoa den gaur egungo mundua edo lana. Kontserbatorioaz aparte eta mundu akademikoatik aparte, 16 urterekin hasi nintzen proiektu batean, deitzen zela El Baile de los Años, eta proiektuaren helburua zen elkartzea kolektibo konkretu bat, zirela helduak, eta haietako batzuk zutela Parkinsona, dantzarekin, dantza garaikidearekin. Eta orduan, azkenean Iruña da toki bat oso txikia eta nik uste proiektu batetik beste proiektuak agertzen direla. Eta orduan hortik ezagutu nituen Jon eta Txori direla, antzerkia egite duten bi makina. Eta horren bidez, horrekin sartu nintzen beste proiektu batean, eta gutxinaka joaten zara jendea ezagutzen eta proiektuetan sartzen. Eta aldi berean ere egin nuen batxilergo eszenikoa, hor ezagutu nituen adibidez Burutikeko taldekideak, eta haiekin grabatu nuen bideoklip bat. Orain errepidetik auto gris bat aurkari, ez da irten biderik, kolpatzea besterik, kolpatzea.
Eta bueno, adibidez, pasaren urtean grabatu nuen El Silencio izeneko beste bideoklip bat, García del Valen eskutik. Eta bueno, eta aldi berean Alaitzen ere, batxilergo eszenikoan, ezagutu nituen Iker, Tania, Izadi eta beste dantzari batzuk, eta elkartu ginen eta sortu genuen orain dena Lumatxoak taldea, garela 6 dantzari, eta eta elkartu ginena Lumak Travesti Festen dantzatzeko, eta horrela bilakatu ginen Marusen dantzariak, eta hortik aurrera egon gara Marusekin haien boloetan eta dantzatzen. Lumatxoak gara 6 dantzariz osatutako taldetxo bat, eta gara Iker, Tania, Izadi, Naia, Daina, Tani, eta ezagutu ginen Alaitzeko eszenikoa egiten, batxilergoa. Eta, dantzatzen genuen klasean eszenikon, baina justo pasaren urtean egin behar zuten Lumak Travesti Fest izan dela, Nafarroako lehenengo travestien festivala, eta Iker zen Marusen laguna. Marusak direla Iruñerriko travesti batzuk, eta orduan behin Ikerrekin hitz egiten, Ikerrek planteatu zigun dantzatzeko festivalean. Ze hori behar zituzten dantzariak, eta guk esan genuen baietz, eta hori parte hartu genuen festivalean. Eta klaro, izan zen kriston esperientzia, ze ni negoen ohituta dantzatzeko antzokietan, eta publiko isilian dagoen publiko baten aurrean, edo eserita dagoen publiko batean aurrean, eta orduan batean bazen dantzatzea nirea ezen estilo bat, eta beste giro batean, ze jendea zegoen beste juerga giro batean, edo iuka eta dantzatzen, eta orduan izan zen kristona niretzako. Eta hortik aurrera Marusekin hasi ginen dantzatzen haien boloetan, eta gutxinaka hasi ginen boloak egiten, eta uztailaren batean errepikatuko dugu festivala berriro. Niretzako garrantzitsuena izan zela El Baile de los Años proiektua, ze nik ez nuen asko ezagutzen dantza garaikidea, eta ikusi nuen nor modu bat dantzarekin jendea elkartzeko, eta adibidez kasu horretan zela justo kolektibo batekin, kolektibo hori laguntzeko, eta ezakit, eta hori eta gero erabaki nuen dantza garaikidea ikastea. Niretzako dantza garaikidearekin da, gehien identifikatzen nahuena. Identifikatzen naiz asko dantza garaikidearekin, ze ezakit uste dut dela dantza bat, non uzten du tokia bakoitzak esperimentatzeko eta bere burua ezagutzeko. Beste dantzekin ere alduzula hori lortu, baina uste dut garaikideak uzten duela espazio gehiago horretarako. Eta ezakit, oraintxe bertan oso eroso sentitzen naiz, baina agian etorkizunean ezagutzen dut beste dantza bat, eta nik uste benetan niretzako erreferenteak direnak direla nire klasekideak eta dantzatzen dudan jendearekin. Ze ezakit, nik uste dantzak azkenean erakusten duela nolakoa den jendea eta nolakoa den pertsona bakoitzaren izaera, eta orduan maite dudanean norbait, adibidez nire klaseko lagunak ikusten ditudanean dantzak, haien izateko modua ikusten dut eta niretzako erreferenteak bilakatzen dira.
eske berez ez daukat metodo zehatz bat sorkuntzarako, izan ditut oso lan gutxi momentuz, eta bakoitzean izan dut esperimentatzeko tokia, ez dakit, izan da pixka bat, segun eta ze eskatzen zidaten, adibidez bideoklipetan, El Silenzioko bideoklipean zegoen zuzendari artistiko bat, eta orduan berarekin egin nuen lan eta antolatu nuen. Baina adibidez Burutuikeko bideoklipean bazen pertsonalagoa, eta orduan gehiago zentratzen nintzen musikan eta erritmoan taletan. Eta ez dakit, adibidez gero, egin nuen beste proiektu bat, Euliak deitzen dena, bi lagunekin, Asier Kapon eta Joan Gorrizekin. Eta, Asierrek jotzen du akordeoia eta Joan da dantzaria. Eta haiekin izan zen zuzenean elkartu ginen egun batean, sorkuntzarako, eta hasi ginen improvisatzen eta improvisazioaren bidez joan ginen proiektua sortzen. Momentuz, datorren urtera begira, alde batetik egin behar dut La Factoria formakuntza, aurten aterautela beste formakuntza bat dela sorkuntzakoa, eta egin behar dut hori. Eta gero beste alde batetik egin behar ditut, eman behar ditut klasean Lizarrako akademia batean. Niri oraintxe bertan, niretzako dantza da, nire buruarekin egoteko espazio bat. Eta nire gorputza entzuten ikasteko, eta nire burua entzuten ikasteko baita. Eta aldi berean, jendearekin dantzatzen dudanean, bada beste modu bat komunikatzeko gure artean, eta ez dakit nik uste, dantzarekin ezagutu izan dudan jendea modu batean gehiago ezagutzen ditudala, eta ez dakit. Niretzako oraintxe bertan da oso gauza baliotsua. Eta ez dakit, gizarterako, nik uste dela oso gauza baliotsua. Ez dakit. Norbera ezagutzeko espazio bat izatea, iruditzen zait hori dela privilegio bat gaur egun ez dagoena guztiontzako. Eta ez dakit, uste dut mundu guztiak izango balu toki bat edo espazio bat bere gorputza entzuteko, gauzak izango litekela, gauzak izango zirela desberdinak. Ez dakit, agian ez dantzaren bidez, baino ez dakit, norberak bilatu behar du bere modua edo ez dakit.